Andramar ikastola kooperatiba forman eratua dagoen hezkuntza proiektua da. Zornotzan kokatzen da, momentu honetan ikastola 534 ikasle ditu, 0-3 ziklotik hasi eta 16-18 urte bitarteko, batxilergoa egin arte. Eko programa eskidetza programa da, biolentziarik ezarako programa bada. Duela 10 urte, Emakundek zabaldu zuen informazioa eta parte hartzeko aukera LH5-eko ikasleekin. Eta momentu honetan, LH osoan ezarrita daukagu tutoretza saioetan eta hor gabiltza hezkidetzari laguntzeko. Metodologia ikasleen adina eta evoluzio hori egokituta dago. Emoten dago aukera familiak inplikatzeko eta horren parte hartzeko. Oso eraginkorra da, ludikoa da eta oso irekia ere. Hemen unitate bakotza dago hiru zatitan banatuta. Alde batetik dago irakaslearen gida. Gida horretan agertzen da unitate didaktikoaren gaia zein dan, helburuak eta edukiak, ze ekintzak eta zeintzu diren jolasen arauak. Beste alde batetik ikaslearen atalean agertzen dira jolasak, hoien bidez behak eta azterketa, elkarrizketa albideratzen dituzte, izan alda partxiza, oka, ikasle bakotzak ikaslearen kuadernoa lantzen du, ikasitakoa laburtu, barneratu eta ondorioak ateratzeko aukera ematen da hori. Azkenengo atala izango zen familiaren kuadernoa. Horren helburua da ikastolan landutakoa familian artean zabaltzea. Sensibilizatu, hausnartu eta elkarrizketa egiteko aukera ematen bai dituzte. Lehenengo zikloa martxan jarri zenean ni formakuntza jaso nuen. Eta niretzako oso lagungarria izan da gero gelan lan egiteko eta proiektu aurrera eramateko. Bai esan behar da proiektuaren helburua, berdintasunean datzana. Adin honetan ez da lasaiegia izaten oraindik rolak markatuta ez dituztelako eta dana elkarlanean egiten dutelako. Baina bai, proiektuak eskintzen dituen eduki asko zailegiak egiten direla, bai ez dituztelako ulertzen. Orduan askotan, basalpen batekin edo adibidekin erreztu egin behar ditugu. Bosgarren mailara datozenean ikasleak lantzen duguna da pixka bat beraien bizitzaren oinarria zein zutabetan dagoen, ez da adibidez, familia, norbere burua, norbere harremanak, lagunekin. Beste puntu importantia da, sentimentuetaz hausnartzen duela programa honekin, umeak, eta orduan hitz egiten da maitasunaz. Bukatzeko esango nuke badagoela gaia 11-12 urtekin, gordinean agertzen da tratu txarren gaia. Azkenean helburua eurak oso duten teoria hori modu natural baten gero gizartean praktikan jartzeko gai izan daitezela. Horan zentzu horretan ikustu lan asko egiten jarraitu behar dugula, aldan denean modu natural baten balore horrek transmititzen ondorengo belaunaldiek.